running out and staggering in the square. There's lads and lasses falling about and a crackling in the air. Then around the dungeon doors, the shutters and the queues. Everybody's looking for somebody's arms to fall into. That's what it is. Azkenean iritsi gara Ekrinsetako Parke Nazionalera. Marseilla eta Baiuiz pasa ostean, Ailefroideko kanpilera doan bidea hartu dugu. Bere xarma du Ekrinsetako zonaldeak. Ez dago Txamoniz bezain masifikatua eta kirol eskaintza anitza aurki dezakegu. Honez gain, sekulako parajetaz gozatu daiteke. Lehenengo etapa, Zezaneko refugian hasi dugu. Ekrins refugioan gaua pasatzeko asmoz. 1300 metroetako desnibela gainditu beharko dugu lehenengo egunean. Gavison sleeps in the citadel with a ghost and an ancient stone. High on the parapet, a Scottish piper stands alone. And high on the wind, the Highland runs making a roll. Something from the past just comes and stares. Alpinismoan ez gain faunaz ere gozatu daiteke. Marmotak, alpetako basauntzak, sarrioak, otxoak, lintzeak, arrano betzak, ugatzak edo basoilarrak bizi direlarik bertan. Refugioan gaude jadanik, paisareaz gozatzeko momentua da. Barre eta Don mendiak urrunean eta glaziar txuria gure azpian, izugarria. Altuera ere nabaritzen da eta aklimatatzeko balio izango digu gau hemen pasatzeak. Garagardo bat ere ez da sobran egongo. Lotara joateko ordua iritsi da. Bihar goizeko 3 aldera martxa. Eguzkiak asko berotu aurretik, mendi azpikaldean dagoen xeraka pasatzeko goiz esnatu behar. Barre Ekrinseko gailurra iristeko 955 metroko desnibela gainditu behar dugu bigarren egun honetan. Gaurko ibilbideari dagokionez, hainbat arrisku izan behar ditugu kontutan. Eguzkiak asko berotu aurretik xeraka pasatza komeni da, izotz puskak eror daitezke. Grietak kontuz, enkortatuta joan behar da, aristak luze egin daitezke, eta soltura edukitza komeni da. Espuestoa puntu batzuetan, PD+ kategoria du. Puntara iristeko gutxi falta da. Hala ere, zati teknikoenak falta dira. Inklinazio handiagoko elurrizotz zatia eta kresta luze eta estua.